Kataluniako erreferendumaren urteurrena izango da datorren urriaren batean. Urtebete igaro ondoren, gure eskudagok erreferendumaren garrantzia azpimarratu nahi du eta demokrazia, bakea eta askatasunaren alde lan egin zuten eta lanean jarraitzen duten herritarren duintasuna txalotu. Hori dela eta gure eskudagok urriaren bata baino bi egun lehenago irailaren 29an ekitaldi berezi eta historiko bat antolatuko du Gernikan. Nekez ahaztuko dugu egunura. Batetik, Kataluniako herritarren determinazioa, ahalduntzea eta jarrera baketsu eta demokratikoa datozkigu gogora. Bestetik, bozkatu eta euren etorkizuna erabaki nahi zuten herritarren aurka, Espainiako estatuak erabilitako indarkeria eta errepresioa. Urtebete ondoren, gure eskudagok urriaren bateko erreferendunaren garrantzia azpimarratu nahi du, eta demokrazia, bakea eta askatasunaren alde lan egin zuten eta lanean jarraitzen duten herritarren duintasuna txalotu. Era berean, uste dugu, unea dela herritarron asmo politikoei erantzuteko tresna eta bide demokratikoen beharra nabarmentzeko, izan Katalunian, Eskozian edo Euskal Herrian. Urriaren bata, baino bi egun lehenago, irailaren 29an, ekitaldi bat antolatuko dugu Gernikan, demokraziaren defentsan eta Kataluniari preso politikoei, exiliatuei eta errepresaliatuei eta haien senidei elkartasunez. Gure eskudagoren, Gernikako udalaren eta bertako eragile sozialen arteko elkarlanaren fruitu izango da ekitaldia. Aipatutako eragileen eta Gernikako bizilagunen artean, obra kolektibo bat sortzeari ekingo diogu datozen asteetan eta iaren 29an borobilduko dugu. Kutsu artistiko eta politiko handiko ekitaldi berezi batekin. Bi helburu nagusi izango ditu ekimenak, batetik, Gernikan batu nahi ditugu Euskal Herriko eta Kataluniako eragile politiko eta sozialak zein oinarrizko errebindikazio honekin bat egiten duten herritarrak. Eta bestetik, erabakitzeko eskubidearen aldarria eta urriaren bateko erreferendunaren dimentsio politikoa nazioartera zabalduko ditugu era ikusgarri batekin. Edozein herrik bere etorkizunaz erabakitzeko duen askatasunaren aldeko mezua zabalduko dugu Euskal Herriaren askatasunaren ikur den leku simboliko honetatik, Gernikatik. Bi aste barru hemen ikusiko dugun irudia sormen eta elkarlan prozesu baten emaitza izango da eta ahalik eta zabalena izatea nahi dugu. Horregatik ekitaldi ireki, berezi eta historiko honetara gonbidatzen ditugu Euskal Herritar guztiak. Iaz Bilboko kaleak betez bidali genituen elkartasun besarkada Kataluniara. Aurten Gernikan egingo dugu bat guztiok Kataluniara ez ezik mundura ere zabaltzeko mezua, askatasuna erabakitzea da. Era berean, agerraldi hau baliatu nahi dugu besarkada handi bana bidaltzeko gure ANC eta Omniuneko lagunei, Jordi Sánchez eta Jordi Krusarti, eta 11 hilabete espetxean egin dituzten honetan, haien eta preso politiko exiliatu eta errepresaliatu guztien askatasuna aldarrikatzeko. Katalunia zuekin jarraitzen dugu. Seguim amb vosaltres.